Ez da erresa izan. Ez da erresa izaten. Baina euskaldunek, bake justu eta iraunkorra lortzeko helburuan determinazio argia erakutsi dute. Haieten ikusi genuen 2011ko urteko urrian. Berriro ere Baionan 2017ko apirilean. Eta ziur gaude, berriro ere ikusiko dugula aurrerapenik etorkizun motzean. Gaur berriro ere, gure azken helburua lortzeko bidean, pausu esanguratsuak emateko baldintzak daudela sinetsita daude. Helburu hori buruan, eta Euskal Herrian gatazkaren konponbidean aurrera egiteko asmoz, 2018ko maiatzaren lauean, Kanbon, nazioarteko ekimen berria burutuko dugu. Euskal gizarte, erakunde zein alderdi politiko guziei, bai eta Euskal instituzio guziei bertan parte hartzeko gonbidapena luzatzen diegu. Bake justu eta iraunkorraren bidean, mugarri berri bat ezarri asmoz. Euskal Herrian, bakearekiko gure konpromisoa berresteko ordua heldu da.